Sarrera bezala okagu humusa, trikolor, eta da garbantzuana, garbantzu arremolatxakin, guisantea eta bagar. Nolabait zapalkuntza sistema ezberdinek, bai patriarkatuak, bai heterosexismoak, bai arrazakeriak, kolonialismoak, imperialismoak, guzti horiek gure gorputzetan eragin zuzen badute eta horrek nolabait gure gorputzetan eragin duen hori nola aldatu edo horrengan nola eragin, es bakarrik kontzientziatik, baizik eta gorputzetik bertatik. Hay que recuperar el poder, como si es que el poder no fuera constitutivo, ¿no? Hay que ir a preguntarle al médico, la salud, ¿cómo estoy, doctor? Como si la salud no fuera constitutiva y el cuerpo no tuviera los mecanismos suficientes para reconstruir su equilibrio. El saber está en la academia, no, nosotros, no, quizás tenemos que pedir permiso. Askotan osasuna ulertzen dugu, gaixorik ez da ona edo, baina ustete askoz haratago joan behar dela osasuna ulertzeko. Bakoitzak bere buruakin, inguruakin, gizarteakin, naturakin duen harreman, ongizate harreman bat. Etortzen zaitena burura da, jakintza unibertsala dela, jakintza danon eskura daola eta konpartitu beharreko zerbait dela. Eta boterean berriz, osatze prozesu bat edo sendatze prozesu bat, boteretze prozesu bat dela, eta sendatzeke gaudela ez, gu pertsonok, norbera eta gizartea bera. Otras bases relacionales, que aspiren menos a la megaestructura, al megaconocimiento, a la verdad y mucho más a la diversidad hermosa que somos.